Itxia eta Xabierrekin gaude, Jone Amezagaren gurasoekin, galdera batzuk egiteko. Horren izango zen, bueno, nola bizi izan dituzuen egun hauek, ba, Joneren kasua eskata argitara atera zenetik ona. Sentimentu, gehiagindu ikan da, sentimentu duritxasuna, ardura, da, batez ere, aurreko elkarrizketa baten ere aipatu nahi, ez kontentzio. Ba, usi behar da gauzak zelan datozen, egiten diren bide guztiak zelan jorratzen diren, eta preste hon behar gara gu gehu, ba, erantzuteko, bai, ez? Beraz, gure sentimentuak hartu duet, eusten. Eta, bueno, utzune handiz, pentsetan sarriken bera zelan egongo dan, zelan dekon burue, duiak usan errekadu haitik edo ikusi dugu moduan bideotan eta ba, bera ondo dau bilitzu egin guztiako esatzen duen dikuntuta bai, eta bueno, hor zesanik ez, herria laranja kolorea hartu du eta horreko gunetan ere elkartasun keinoak bueno, ikusi dira ba, asko izan diela, ez? Nola ikusi zuen Gernika eta inguruko jendean erantzunak? Bai, bueno, lehenko lehengo galderia sartu da, zelan bizi izan dugun ba, alde batetik egoera honek sortzen duen hotztasun edo impotentzia eta injustizia eta abar, da gero beste aldetik, ba, hori, ikusite ba, errezek emoten dutzu gero tasunez, eta gazterze ardu dute, ba, Jonen arazoa, baina Jonen arazoa, gazterzen arazoa dela, hori da, bro. Eta gero... Elkartasune egitxe zan barikokoa itzela izan zan. Itzela, oso polite. Izan zan, aste oso baten lanan ondorioz, sortatu zana, denetariko, jendea denetariko gazteritze, postu ginen, pilo, ikusitxe, ba, bueno, zelan, jendeak zelan, agertu ikan banderan elkartasuna. Batez be, gaztiek eta oso politi izan zen, eta gaurko eguna be, bai. Gaurko eguna, bueno, luzie da, eta itxaoten da, ba, azte buru osoa izatie, betein behar dugu azte buru osoa, eta ez da gitzi. Ez da gitzi. Dan adeko guzgure zer eginak, eta hori dana itxi, erakusteko Gernikari, eta guri eta Euskal Herri osoari, ba, bidea, hue, ezin dala olakoa izan. Eta, hau da, gure protesta itxeko era, ez? Espainiako zitegi nazionaletik zigorra, Espainiako zitegi nazionaletik bat horrere bikusi du egun hauetan eta ala salatu zen prentxarreko batean bertentak ere paper aktiboa hartu dela honetan. Beraz, zer esango zeniokete edo zer eskatuko zeniokete Eusko Jaurlaritzako bueno, agintari? Paper aktiboa ez da hartu nertxantzak auzitegi nazionalian soilik. Kasu hau, azikeratik ertzainek osatua egitea pentsatua izan da. Hori da tristena, bestia tristia da, baina tristena hori ze da. Teorikoki Euskal Herria, edo, bueno, bintzate komunitate autonomo hau babestu beharko leuken poliziak egiten dagoena da lan zikina. Lan zikina, apurbete burua agertzen dagoen gazteriaren jarrera kritikoa astindu gure dagoen jendearen gan, ba, duten dagoena, ez? Eta kolpe handi eta latza eman gurean, eta eurentzako eredu garria izan lehikena, ez? Gazteria burua esaltzatzeko, emoten dago gure da bezala gaztiek lonjatan sartunde kakasartzen. Eta burde lan politiko egiten dagoena, eta ez bakarrik lan politiko, soziala be bai, gazte antolakuntzatan, danatariko gazte antolakuntzatan lan hori egiten dagoen jendea, zapaldu. Eta azikeratik hori zizien da. Hori zizien da, hau zedan izan da, erabat prefabrikatua, eurek eroan dabe hau audientziara, eurek baliatu dabe audientzia, zigortu duteko Jone, eta gainera,
eskua sartu dabe zigor hori benetan gauzatu dadin, eh? Ez festinoak egin ziren zelan esan elzen urte bire kartzela zigorra ba, aldatu lizetako izuna eta lan soziala gaitik eta azikeratik eskua ikusi da ekine, ez, jonek, kartzelara joan behar da eta kartzelara joan behar da bera bakarrik, herriaren babesa agertzeko ez da beukin hori zen bildurra dek ez herriaren babesa danok ikustia eta ekiringu izan dabe hori dana eta hori ekiriteko ba, bere ala gartzelaratze, bilatze eta gartzelaratze agindua atara da, ez da? Da, pero horren sakonien dagoena hori zer da, ez? Alde batetik, bera deskolokatzea, familia osoa deskolokatzea eta ezbabestasun osoa listia eta bestetik bebai herriari dekogun protestatzeko era xume bakarra, hori izan da horren ekin. Zer eskatuko nahi ni neu pentsat, benetan, sarriken horren osoen esaten dituzten gauza guzti hoie bake gintzan lanean da bizela, benetan egitea. Benetan egitea. Holako txosten ederrak eta idazten da bezenean, Oin Jonan Fernandezek ipini dauzen horrezek hogei atal hoietan agertzen da Audientzia Nazionala desagertzea, benetan ez baliatzea. Berataz, herria osapaltzeko eta benetan pakian izteko herria eta gazteria. Ze errudun haundizienak eta arduradunak eurre dira. Momentanetan, Eusko Jaurlaritza eta euren eskuetan dau polizia horren jokaera. Eta benetan pare daik esen, bake gintzen, benetan. Bai, ba, ez dakit, bete garri edo esan da dago ditana ez, baina badakigu audintzia nazionala jende eta bat euskal mugimendu honetan mugitzen dan jendiek kartzelaratzeko gozes dagoen audintzia bat dagoela, hori dana Europa esaten dabe, baina gero gai honetan eta beste batzutan benetan jaten emondotzenak goze horre deukenari izen dire hemen ertzainak eta lenguan esan eban ba, argite garbi zipaio papela indagoela eta are gehiago esaten eban ba, PNV ertzaintza honen ardura duen edanak zipaio politiko lana egin dagoela eta salatu guri izen duguna eta movimentu honegaz eta gazteri salatu guri izen duguna hori da, ez da. Ba, audientzia nazionala honek esan dagoen moduen, txera esan dagoen moduen kritiketi bai, baina gero zuk jaten berak guri izen duen janari. Eta gero, ba, ez da gitolan, paradojado moduen esan da, epaiketa izen zanien janari hori berotzen egon zanen lehenko mailen txentzen. Eta horren, aproet, tapo guri izen duen hori da, bai, audientzia nazionala, bai, bai, tribunal berezi da, eta hori desagertu behar dugu, baina gero praktiken hori, jaten, Estai, ba, orkizu zara taten